Lehen aldiz Baionako epaitegiak etxebizitza turistikoak murriztea xede duen konpentsazio legea ez errespetatzeagatik Biarritzeko etxe jabe bat zigortu du eta herriko etxeari alokatzen zuen etxe bakoitzeko 5.000 euro ordaindu beharko dizkio, alegia orotara 10.000 euro. Gabon ikusentzuleok jarraian emango dizkigu xehetasun guztiak Jurre Bidegain lankideak. Ongi etorri. Lehen aldiz Baionako auzitegiak jabe bat kondenatu du badira 2 urte iparraldean indarrean dagoen konpentsazio neurria ez errespetatzeagatik. Gogoratu behar da, etxebizitza turistikoak murrizteko helburua duen legediaren arabera, etxebizitza turistiko bat eskaintzen duen jabeak epe luzerako alokairuan jarri behar duela beste bat konpentsazio gisa. Hain zuzen, Baionako auzitegiak zigortu duen jabeak ez zuen neurria errespetatzen eta hori dela eta 10.000 euroko isuna ordaindu beharko dio Biarritzeko herriko etxeari. 5.000 euro alokatzen zuen etxebizitza bakoitzeko. Hain zuzen, isunaren kopurua finkatzeko epaileak etxebizitza turistikoaren irabaziak kontuan hartu ditu. Jakin behar da, hala ere, herriko etxeak 100.000 euro eskatzen zizkiola jabeari. Motkazino Biarritzen hirigintza arduratzen den hautetxea pozik agertu da epailearekin. Pozik batez ere ikusi dutelako legea errespetarazten dela. Haien helburua zen espekulazioa geldiaraztea horrek etxebizitzen prezioa igoarazten zuelako eta ez zuzen zailtasunak ekartzen zizkielako Biarritzeko herritarrei etxe bat aurkitzeko. Alda etxebizitzaren aldeko mugimenduak helduko diren epaiei begira eskaera bat egin du. Segur da beste epai batzu etorriko direla eta beste kondena batzu izanen direla eta guk egiten dugula da kondenak ez duela bakarrik kondutan hartu behar zomat irabazi duen jabe batek Airbnb alokatuz, baina ere sortzen duen kaltea eta kalte lagia da hemen etxe bizitza ukaiteko eskubideari kaltea handia egiten dio aktibitate horrek. Hain zuzen, Biarritzeko herriko etxeak konpentsazio neurria errespetatzen ez duten beste 2 kasu eramango ditu auzitegietara, horietariko bat ekainean aztertua izango da. Emakumezkoen Biarritz Olimpik taldeko masajistak epaia aintzinean deklaratu du gaur Baionako auzitegian. 4 lagunek haren aurkako salaketak jarri ostean sexu erasoak egotzita. Erasoak irail eta urri artean gertatu omen ziren sudoest agerkariek jakinarazi duenaren arabera. Epaileak momentuz kontrol judizialpean utzi du akusatua eta lanean jarraitzeko debekoa ere jarri dio. Atzo atxilotu zuten Biarritzen eta irailaren 9an epaituko dute. EAJak bere gazteak elkartu eta iparregi taldea aurkeztu du Larresoron egindako agerraldian. Lurraldean engaiatu nahi duten gazteak batuz, politika elkarrekin eraikitzeko espazio bat izan nahi du iparregik. Kideek agerraldian azaldu bezala, hausnartu, estrategiak pentsatu, proposamenak egin eta mobilizatzeko helburua dute. Burujabetza ekologiko ardaz izan da, Euskaldunei zuzendutako proiektu bat landu nahi dutela nabarmendu dute. Talde bat sortu dugu, gazteen engaiamentu bat hartzeko. Eta pentsatzeko eta politiko bat eraikitzeko. Erronka horiei buruz urratsak emateko gazteak antolatu eta animatzeko eguna izango den egi eguna aurkeztu dute hain zuzen, apirilaren 12an hitzordua eman dute Baionako Moman. Goizeko 11:00 Aitor Esteban, EAJako lehendakaria, Peio Etxeleku eta Aitana Agirrek herrigintzari buruzko mahai inguru batean parte hartuko dute. Ekainaren 14an egingo da Euskal Preso eta Errefuxiatuen aldeko Hendaiako futbol zazpi txapelketaren 20. edizioa. Hondarraitz zelaian ospatuko dute eta egun osoko jaialdia izango da, baina urten kirolaz haratago festa ere antolatu dute urte muga ospatzeko. Arratsaldeko 5etan Ezker Eletrok txarangak zelaia alaituko du, jarraian Kode eta Odei musikariek jarraituko dute eta iluntzean gaua amaitzeko DJ Uzkuluz izango dute. Guretzat edizio berezia da, azpimarratu nahi duguna da, elkartasunaren balioa, 20 urtez lan asko egin delako, belaunaldiz belaunaldi, jende asko inplikatu delako modu desberdinetan, eta guk balioan jarri nahi dugu, aitortza bat ere egin nahi diegu urte guzti hauetan modu batez edo bestez laguntzen egon diren lagun guztiei, eta hortan jarriko dugu aurten azpimarra.
Ikusentzuleok biarritzen hasi eta berau izan dugunez nagusiki aipagai bertatiduak izuek gure gaurko agurra. Mila esker arretagatik eta bihar arte. Egoak ebaki banizkio, negia izango zen, ez zuen alde